Ba, ni Intxaurrondotik etorri naiz, eta niri argazkia bidali ziaten, honi buruzkoa, eta lagun batzuek esan ziaten etortzeko, eta bai, etorri naiz ikustera zergatik den batez ere, eta lazio laguntzera, eta bar. Ekimen interesgarri bizitera niri pertsonalki dokumentatu ziaten nian zer zuten pentsatu eta egitea eta bar. Eta zer gaur egungo egoera molako proiektuak ezagutzea eta aldan horren parte hartu ezin portantzea gara eta otorreatik etorri. Bai, ekimen olako ekimena daudenean, ba, bueno, jende abatuta gauza desberdinak egiten gazteko aukera izatea hori dezen da. Ta, bueno, kanpoan gehatzeak pena ematen du, hasi que hemen hemen gaude gure bai. Bueno, ba, ni nator Crossetik, Kortxenea Gaztetxetik nator, eta, bueno, ba, esperientza daukagu ba, lekoak okupatzen, eta, bueno, pues, laguntza, ez da, garbitzen, hau eraldatzen, eta, pues, idea polita zen, iruguneko proiektu bat aurrera matea, eta, bueno, hemen txago da berze zateatzen den hemendikan ikusteko. Bueno, ba, ni Irundikan ator, Moskua auzo eta Lakasita Gaztetxetikan. Esan behar dugu, ba, Lakasita Gaztetxea PSOE-ko udaletxearen mehatxupean dagoela, desalojo arriskuan dago momentu, bueno, mehatxua dauka, orduan ba, hori Gaztetxetikan, Lakasita Gaztetxetikan, eta zergatikan etorri naiz, ba, sistema kapitalista honen aurrean zerbait egin behar dugulako, eta autogestio mugimenduak beti eraginkorrak direlako beste antolatzeko modu bat eraikitzeko bidean. Gugu batoz, Gipuzkoa Sare Elkartetik, bai. Gipuzkoa Sare Elkartea da, Gipinete proiektua Gipuzkoan, eta, bueno, hasia batean Gipuzkoa, baina Euskal Herrian sustatzeko elkartea. Eta gure helburua da, azken finean, ba, komunikazio buru jabetza sustatzea, eta, bueno, ba, herri komunikazioa sustatzea. Ni Ainhoa naiz, bertakoa naiz, beti anikan izan naiz hemengoa eta zergatik etorri naiz zen, ba, gustatzen zaidalako ikustea gazte jendeak hartzen duen martxa. Okupa bezala izandakoa naiz eta ba, honek indarra emateu. Ba, alternatiba bat eskaintzea pues, daukagun egoerari, ez, gazteon egoera prekarioari eta pues behintzat hori, ikastera, buelta bat ematera eta saiatzea alik eta beren eramaten hau aurrera. Ba, justo duela urte bete egian antzeko egitasmo bat ingenu, baina etzen gauzatu eta urten pixka da gehiago zabaldu den, ez, eta pues hori, nire babesa ematea eta nik ere proiektu honetan parte hartzea. Ni Grosetik nator eta pixka antzeko arrazoiagatik, ba, proiektua interesgarri irutzea delako, gainera pila bat jende etorri da Donostitikan eta uste honek aurrengo dula eta kristona izango da. Nerekin kizuna izan da gremioak juntatzea eta alik eta gremio guztiak martxan jarri ura, argia eta gutxieneko gauzak eukitzeko. Bueno, berez, lantaldeetan banatu da, baina hasi gara denon mugitzen eta egia esan ikartu dut erratza eta hasi naiz garbitzen, ez dakit ze lantaldeetan nago, bueno, suposatzen garbiketan nagoela, baina... Pankarta batzuk egin auzo ezberdinetarako Donosti guztitikan jartzeko eta ba, pixkat jendea entera daia zertan ari geran edo. Zaintza lanetan ari gera orain, elkarren artean hitz egiten eta bueno, hori ere, tartetxo bat hartu behar da ere, deskantzatzeko, ez dela gero gutxi renditzago. Bueno, eske kontua da, jasu durzuloak hautsiz gehiagi bete zaizkigula, eta erabaki dugu beste lan bat hartzea. Eta proposatu digute, ba, jendari galdetzea ea faltzen edo lotan gerituko zen. Ba, interesatzen zait batez ere edade ezberdinen arteko harremanak. Zeratik gu langileak, baina langileak gean, naiz eta orain jubilatua izanik. Eta pentsatzen dut denon artean, bai gaztea, bai gurasoak eta bar, elkarrekin egin behar degula zerbait aman komunean, ez? Esan nahi dut, ekonomik mailan, sozial mailan, zeratik bestela pues, bakarka ezin dugu eta
sektore bakoitzak bere aldetik ezin dute ezer egin. Baina hortarako martxan jarri behar gera. Hitzetikan ekintzetara pasa. Eta hola semango du buelta.